Aitor Irure, kaixo. Egunon. Tira, iaz hartu zenuen erretiroa, Fagor Automozionen. Zenbat urte eman dituzu kooperatibetan lanean eta noiztik bazkide? Begira, kooperatibetan guztira 55 urte. Lehendabiziko 6 urteak Alekopen, ikasten eta lanean, egun erdiz. Eta ondoren, gaur egun Fagor Automozioen bezala ezagutzen dugun kooperatiban, bere garaian Aurki izeneko kooperatiban. Osea, guztira 55 urte. Eta zure kasuan, kooperatibismoarekin harremana, orduan hasi zen kooperatibetan lanean hasi zinenean, ala bazetorren lehendik, etxetik adibidez? Bai, hala da. Aitxeak bere garaian zerrajeran egiten zuen lan, zerrajeratik ederlanera pasatu zen, Komet bere momentuan izena Komet zuen kooperatiba batetara, eta Aitxak betidanik oso pozik hitz egiten zuen aukera horretaz, oso harro sentitzen zen, eta beti etxean kooperatibaren onurataz hitz egiten zigun, eta desberdintasuna hoxe, sentitzen dut zerbait propio bezala, bestian zea pioi bat, gainera garai hartako hizkeran da peoiak, langile oso arrunta soilak, eta bestian zeukaten nola, ez dakit nola esan, protagonismo handiago bat, norberan zerbait balitz modukoa, eta nik uste dut zentzu horretan aintzindariak izan zienak, hori Fagorren osaketan eta zeresan handia izan zutela, eragin handia. Nik gogoratzen dut Aitxan zaldi bat, Alfonso Gorroñogoitek esaten duenarekin, edonora, ez? Zuk kooperatibetan lanean ekin zenionean, nola zuk ere era berean sentitzen bizitzen zenuen bertako giro hori? Ez nuke hainbeste esango, baina bai antolatuta zeukaten guztia nolabait guri balio horiek transmititzeko akordatzen naiz, Alekopen sartu berri, larunbat batetan, larunbat jai eguna ziren, baina larunbat oso bat hartzen genuen kooperatiba gintzari buruz hitz egiteko, bertara eramaten gintuzten, eta akordatzen nahi zen Elorzarekin, saio oso bat, eta horren inguruan balioak, hau ez da enpresa arrunt bat, eta guzti horiek guk 17 urteko mutikotxo batzuk, gauza batzuk, beste batzuk baino hobeto ulertzen genituen, baina gero jardunaz bai, asko jasotzen genuen, zentzu horretan. Teorian jasotzen zenuten hori, gero praktikan jartzen zen. Bai, praktikan ere ikusten genuen, zeren guk ikasle moduan ere joaten ginen egituran barruan askotan igotzen eta zure balioen arabera ardura berriak hartzen zenituen, bai, oso modu hezitzailea zen, ez? Ez zen lana ikia bakarrik, baizik eta zerbait gehiago ere bai. Ezagutzen ditugun beste enpresa eredu batzuek zeintzu diren, ez da, kontuan izanik, zertan esango zenuke bereziki aldentzen direla eredu bat eta bestea? Nik esango nuke batez ere, azken helburua zein den, ez? Esan daigun enpresa kapitalisten helburua da, akziodun batzuk diru asko irabaztea norberan dako, ez? Eta nik kooperatiban ikusten dudan balioetako bat, komunitateari begira egiten dela, ez? Kooperatibak ere enpresa gara eta irabazi beharra daukagu, ez? Baina desberdin handiena nik esango nuke, desberdintasun handiena dela zer egiten den gero irabazi horiekin, ez? Eta zuk zeuk esaterako, behin kooperatibetan lan egin eta gero, bai? Behin bertako jarduna egiteko modua zure egin eta gero, izango luke zentzurik ikusiko zenuke zure burua bestelako eredu bat duen enpresaren batetan lanean? Ez, baina era bat, gainera ez esango nizuke. Nik nire azken urtetan eta egon naizen lekuetan esan dut, nik kooperatiba gintza ikusten dut ez bakarrik eredu enpresarial moduan. Nik uste bizitzarako ere eredu bat badela bizitza antolaketan esan nahi dut.
ba hori, aberastasuna banatu, desberdintasunak gutxiagotu, eta balio horiek erabat beharrezkoa dira nik uste gizarterako, ez? Nola egiten dira kooperatibista berri edo gazteak izenez eta izatez kooperatibista? Bueno, egia esan, nik Mondragoneko esperientzia daukatez, Mondragonen barruan, eta nahiko ondo egituratuta dago. Osea, garai baten guk kalekupen egiten genduena, baino askoz hobeto antolatuta hor Otalora daukagu. Otalorako jendia hartara dedikatzen dana Mondragon barruan, gestio sozialaren barruan kokatzen dira, eta hor egiten die formakuntza oso potentiak. Edo nola, ez dakit, hor ikusten dut desberdintasun batez, gure garaian bazkide izateko aurrerakinetik kentzen ziguten bazkidetza hori ordaintzeko, eta egoten ginen gutxi gora bera pare bat urte, aurrerakin txikiagoekin, hori bazkidetza ordaintzeko, eta gaur egun hori langabeziaren kopuru hori jasotzen da, eta jente asko, ez dakit nola esan, orduan behin betiko bazkidetza hori ordaintzen genuenean, izaten zen motibo bat ospatzeko lankideekin, igual joaten ginen menu bat jatera eta bar. Zurik kentzen zizun horretatik ordaintzen zelako hori, orain ez bezala diozunez. Eta kosta egiten zen, eta ez dakit, baliozun hori ere jabetzeko zer zen bazkide izatea, ez? Behar bat desberdintasun hori sistema baten eta besteen artean ere bereizteko baliozun, ez? Eta zer gehiago esango zenuke ari dela aldatzen? Askotan entzun dugulako, ez da, kooperatibista izate hori, sentitze hori, indargabetzen ari ote den neurri batean, eta zuk zeuk esan duzu, ez da, zure aitarentzako Alfonso Gorroñogoitiak esaten zuena, arek esandakoarekin edo nora, zuk zeuk ere bizi izan dituzu balio horiek eta sendo gainera, baina ez zure aitak moduan. Eta gaur egungoek, gaurko gazteek? Nire ikuspegitik ikusten dudana da, gu kooperatiba egia esan gara isla txikitxo bat, eta mundua beste modu batera, komunikabideek eta hemen batez be lurralde aurreratuen bizi dugun guztia badirudi arrakasta beste modu bateko izan behar dela, mezuak beti hortara begiratzen dira, hemen arrakasta badirudi da, diru asko ikia, ez dakiz zer, zenbat jarraitzaile izatia, holako gauzak, ez? Eta horren aurka borrokatzea ez da erresa. Azkenien, hori, telebista, sare sozialak, danak eredu batzuk finkatzen dituzte, eta ez dakit, behar bada gazteek hortik eraten dute, hori jasotzen dute, eta ez dakit, pentsauleike hori dela, gaur egun arrakasta, eta nik uste, kooperatiba gintza beste gauza badala, ez da, nola esango nuke, igual gutxitan esateko, ez da ni baizik eta guk, aurretik jartzea. Ikusten diozu etorkizunik ereduari, balioei? Jo, era bat komentzituta nago, esan dizuan moduan, eredu honek nolabait irtenbide bat ematen diola mundu honi, badakizu zenbat erronka da euskagun, transizio energetikoa, ekologikoa, karbono aztarnaren gutxitzea horrek, eta nik uste dut kooperatibaren balioak eta printzipioak askoz lerrokatua daudela bide horrekin, beste enpresa eredu batzuk baino. Eskerrik asko. Zuri.